Bai, lasai, lasai, ez, zuek esan. Zuek esan, lasai. Bai, bale, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gerturatze arren eta gaurkoan Euskal Herria Bilduren lehen erreakzioa edo balorazioa plazaratu nahi dugu atzo Urkulluren jaurlaritzak estatuko etxebizitza legearen aurka iragarritako helegitearen inguruan. Ja badaramagu nahiko denbora honetaz hitz egiten eta Euskal Herria Bildu aurretiaz ere esan bezala edo iragarri bezala argia da Euskal Herria Bilduk ze iritzi edo ze posizio daukan lege honekiko eta hortaz lehenik eta behin esan behar dugu kezkagarria, oso kezkagarria iruditzen zaigula atzoko iragarpen hau. Momentu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan milaka eta milaka dira herritarrak, milaka eta milaka dira gazteak etxebizitza bat eskuratzeko izugarrizko zailtasunak dituztenak. Gure aburuz, lege honek tresnak eskaintzen ditu etxebizitza eskuratzea errazagoa izan dadin. Eta badirudi Urkulluren gobernuak horri bizkarra emango diola, horri entzungor egingo diola eta lege honen abantailak, lege honen onurak bertan bera ustea bilatzen duela. Etxebizitza legeak bertako udal eta gainerako instituzioei alokairu prezioak erregulatu, arautu edo eta etxebizitza publikoaren promozioa zonalde tentsionatuen bidez lortzea edo lortzeko tresna juridikoak eskaintzen dizkie. Lege honek ezarritako neurri hauek lagundu egingo dute jendeak etxebizitza duin bat baldintza duinetan eskuratu ahal izaten. Eta esan bezala, iragarpen honek bilatu egiten du abantaila eta erraztasun guzti hauek bertan bera ustea. Eta hori berriro diogu guretzat erabat kezkagarria da. Kezkagarria da. 2015ean izan zen Eusko Legebiltzarrak etxebizitza lege bat onartu zuenetik. Eta 2015etik ona, 8 urte igaro direnean, Urkulluren 2 legealdi pasatu direnean, esan dezakegu Urkulluren gobernuak ez duela lege honen garapenean inolako urratsik eman. Eta ez emateko arrazoietako bat edo aitzakietako bat espreski izan da falta dela estatu eremuko norma bat, estatu eremuko arau bat hemen lege hori garatu ahal izateko. Orain, arau hori daukagunean, Urkulluren gobernuak arau horren kontra jotzea erabakitzen du. Beraz, argi eta garbi dago, eskuduntzen inbazio horren aurrean kokatu nahi gaituztenean, benetan, egiazki, aitzakia baten aurrean gaudela. Kontua da, bai EAJak eta bai Urkulluren jaurlaritzak oraindik galdera bat daukatela erantzuteke. Eta galdera hori erantzun ezean, gainerakoak esan bezala eman dezake aitzakiak bilatzen gabiltzala. Eta da, EAJ ados dago, Urkulluren gobernua ados dago alokairuei edo alokairuen prezioei muga bat jartzeaz. Ados daude alokairuak erregulatu beharraz. Eta galdera oso sinplea da, bai ala ez. Eta hori, erantzunezean berriro diogu beste guztiak
lege hauek ez aplikatzeko aitzakia baino ez dira. Deigarria da ere, Urkulluk auzitegi konstituzionalera jotzeko erabakiaren aurrean, horren alde edo hori positiboki baloratu duen bakarra Euskadiko Alderdi Popularra izana. Bere garaian, Ayuso anderea entzun genuen esanez, Madrilen ez zuela lege hau aplikatuko. Badirudi Urkulluk erabaki berbera hartu duela, baina Euskadiko Alderdi Popularrak, jada, esan du positiboki baloratzen duela Urkulluren erabaki hau. Eta guri, bururatzen zaigun galdera ere erraza da. Zergatik egiten du Alderdi Popularrak hau? Alderdi Popularrak ere inbasio kompetentziala edo eskuduntzen inbazioa dagoelako baloratzen du positiboki erabaki hau? Alderdi Popularra ere, orain, bapatean, Urkulluren EAJ bezala soberanista bilakatu da? Uste dugu galdera horrek ere erantzun erraza daukala. Hemen beste interes batzuk dira lehenesten direnak, eta hemen beste interes batzuk dira jokuan daudenak. Beraz, gure deia Jaurlaritzari argia da eta zuzena da. Behingoz, az dadila Euskadiko etxebizitza legeak eta estatuko etxebizitza legeak ematen dizkiguten tresnak herritarron zerbitzura jartzen. Az dadila behingoz etxebizitza legea garatzen eta zentzu horretan eman diesaiegun milaka eta milaka gazteri, milaka eta milaka herritarrei behar dituzten tresnak etxebizitza eskuratu ahal izateko. Ez dadila inor engainatu. Ez gaude eztabaida juridiko baten aurrean. Era bat ideologikoa den eta printzipio politiko dun eztabaida baten aurrean gaude, eta gainera burujabetzaz eta soberaniaz gutxi duena. Hemen, esan bezala, interesak dira lehenesten direnak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Urkulluren gobernuak konstruktora handien eta jabe handien interesak defendatzen dituzte, horien interesak lehenesten dituzte, eta Euskal Herria Bilduk horren aurrean jendearen behar eta jendearen interesak defendituko ditu. Nos parece preocupante, muy preocupante, el anuncio del gobierno de Urkullu de presentar un recurso a la ley de vivienda ante el Tribunal Constitucional. La ley de vivienda que nosotros trabajamos y acordamos trae numerosos beneficios para las miles de personas que actualmente no tienen acceso a una vivienda digna. El tope a los precios de los alquileres o la declaración de zonas tensionadas traerá consigo una regulación en los precios que permitirá que un derecho tan básico como la vivienda sea más accesible. Desde 2015 contamos con una ley de vivienda vasca que no ha sido desarrollada ni aplicada con la excusa de que se carecía de competencias para ello. Ahora que hay una ley estatal que da cobertura legal, nos vienen diciendo que la cuestión competencial puede ser una barrera para desarrollar esa ley. A nuestro entender, a entender de Euskal Herria Bildu, no es más que una maniobra para dilatar la regulación del mercado de la vivienda. Creemos que tanto el gobierno del señor Urkullu como el Partido Nacionalista Vasco aún tienen una pregunta por responder. Y es una pregunta básica, es una pregunta muy simple. ¿Están de acuerdo en regular los alquileres? ¿Creen que es bueno que los precios de los alquileres sean regulados mediante una ley? ¿Sí o no? Y mientras no se responde a esa pregunta, todo lo demás para nosotros son maniobras de dilación, maniobras para no poder desarrollar esas leyes. Es llamativo también que el único partido político que valore positivamente este anuncio de recurso sea el Partido Popular de Carlos Iturgaiz. Ya en su día la señora Ayuso ya anunció que no iba a aplicar esa ley en la Comunidad de Madrid. Parece ser que Urkullu ha tomado también esa decisión, pero que el Partido Popular de Euskadi
anuncie positivamente ese recurso, a nosotros nos hace una pregunta, o nos hace surgir una pregunta, y es la de: ¿el Partido Popular también cree que hay una invasión competencial en esa ley? ¿El Partido Popular también se ha convertido de repente en un partido soberanista? Pues creemos que no. Aquí hay una cuestión de intereses, hay una contraposición de intereses. Por lo tanto, hacemos un llamamiento al gobierno de Urkullu para que empiece ya a hacer uso de las herramientas que nos ofrecen tanto la Ley Vasca de Vivienda como la ley estatal. Porque nadie se engañe, que nadie se lleve a engaño. No estamos ante un debate jurídico, estamos ante un debate netamente ideológico, de principios políticos, y que tienen que ver mucho con los intereses que cada cual defiende en estos momentos. El Partido Nacionalista Vasco defiende los intereses de las grandes constructoras, de los grandes tenedores, y ante estos hechos Euskal Herria Bildu siempre va a defender los intereses de la gente y las necesidades de la gente. Justu kontrakoa, ez dela politikoa, baizik eta juridikoa, Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek aztertu ondoren, eskuduntzetan inbasio bat ikusi dutela, eta horregatik behartuta ikusi direla konstituzionalera joten. Bai, eta iragarri dutenez, zazpi artikuluri egingo saio nolabaiteko elegite hori, eta guk uste dugu legearen, edukiaren edo legearen muinaren aurka ez baldin badoaz, eta esan bezala justuki eskuduntzen, inbazioarekin zerikusia izan daitekeen kontuei elegitea jarri behar baldin badiote, guk uste dugu hori bere garaian zazpi emendakin soilez egin zezaketela, eta ez zuten egin. Orduan guk uste dugu, esan bezala, EAJ-ari aitzakia guztiak bukatzen ari zaizkiola. Bueno, bukatzen ari zaizkiola edo jada bukatu zaizkiola. Hemen asko hitz egin dugu honetaz, legea aprobatu geroztik, eta hemen asko hitz egin dugu horretaz, esan bezala, 2015ean legebiltzarrean hemengo lege bat aprobatu geroztik. Orduan, bilakaerak berak esaten du alderdi bakoitza ze posizioetan dagoen, eta bilakaerak berak adierazten du nola kokatzen garen lege hauen aurrean ere. Orduan, esan bezala, guretzat kontua beste bada. Hemen badago beste interes batzuk, eta guretzat ez dauka sinesgarritasunik burujabetzaren bandera atera nahi izatea, justu norberaren interesen kontrako lege baten aurrean kokatzen garenean. Kaixo nahi, atzo Jaurlaritzak helegitea aurkeztu zuenean, Alderdi Sozialistaren sailburuen babesik gabe aurkeztu du helegite hori. Ez dakit nola ikusten dezuen zatiketa hori gobernuko bazkideen artean, eta agian erantzuten dion logika preelektoral bati Jaurlaritzako edo Eusko Legebiltzarreko hauteskundei begira. Hombre, egia esan, gauden momentua ere, eta igual momentuaren edo momentuak berak izan dezakeen eragina baloratzen sartu gabe, egia zuk esan bezala momentu berezia da, eta ikusteke legoke ere, momentu horrek eragindako erabaki bat den edo ez den. Hala balitz, uste dugu, oraindik eta ere, larriagoa litzatekeela kontua. Eta Jaurlaritzaren barnean kontu honekin egon daitezkeen ezberdintasunei buruz, nik uste dut horrek ere adierazten duela nolako Jaurlaritza edo nolako aliantzak egiten diren. Gobernu bat, etxe bizitza bezalako kontu batetan desadostasunak baldin baditu, ikusiko dugu nolako
bilakaera edo nolako aukerak dituen halako gobernu batek, ez? Esan nahi dut, halako importantzia duen kontu batetan nolabaiteko desadostasunak baldin badaude, hor ikusten da ere, egiten diren aliantzak eta egiten diren gobernuak ere, zerri erantzuten dioten, eta hori orain maiatzeko hauteskundeak pasatu ostean, hainbat eta hainbat herrietan ere ikusi dugu, ez? Osea, lehenetsi direla aliantza batzuk, baina aliantza horiek hain zuzen ere zeukatela programarik lehenetsita, ez? Baina, bueno, hori beste eztabaida bat litzateke. Bale, eskerrik asko.